Maizuteni. Kaixo, bakizuten bezala guan jeion eta ekiga eta gure proiektu aurkeztuko dizugu gain. Gure errazua zen, borda bateko instalakuntza elektrikoa gaizki zegoela eta ondorioz konpondo egin berri bat bergenula. Horretarako planoak pintxugu eta planoak erabilitzugu eredu bezala proiektua eraikitzeko. Eta proiektuak kasu honetan borda maketa bat da. Hauek dira planoak, kasu honetan bi plano txugu. Bat, eskema elektrikorik gabe, ikusten bezala gela bakoitza izendatua do eta banandua eta akotazioekin. Eta hau da eskema elektrikoakin, ikusten bezala kable gorriak marra zuzenakin daude eta kable beltzak puntak txisten marrakin daude ezberdindua. Eta horrez gain, konmutoriak eta etengailuak lerro zuzen batekin daude adierazia. Lerro zuzen batekin. Saioa kontutan hartzen bat dugu lehenengo saioa materialak eskatzeko erabili genuen. Bigarren saioa egurra bilatzeko eta markatzeko. Hirugarrena egurra mozteko eta itxasteko. Laugarren eta bosgarren saioak zirkuitu elektrikoa iteko erabili genitun. Bosgarren saioa bukatu eta arazoa konpontzeko. Eta seigarren saioa ja arazoa konpontzeko. Eta materialak kontuan hartuta erabilitugu materialak izan dira. Egurrezko xafla, bombilak, kable beltza gorrilla, eta leheno genuen kable marroia, minio azkenin kanbiatik genuen uste genuen loizelako arazua. Pilara konektatzeko kable zurilla, etengailua egiteko kobrezko xaflak, eta txintxe eta eroalak. Proiektu honetan aurkitugun arazo importantena izan zen pasilloan, hemen ikusten dien bi bombilla hauek bi konmutadore batzukin pizten zen. Arazo izan zen ez zela ez da bat pizten, eta horrez gain, punto batzutan bombilla guztiak itzaltzen ziren, eta gure ustez korto bat egiten zuelako zen. Handik esan duen bezala, hemen genitun kable beltza bukatu zigulako kable marroi batzuk jarriak zirkuituan zehar, eta aldatu genitun ustez horiek zela arazoa. Ondoren konturatu ginen bombilen kaskilotako bat gaizki zola, aldatu ondoren ja dena ondo jarri zen. Ikusten zuten bezala proiektua hainbat gela eta pasilloz osatu edo, hemen ikusten dena zea, guain guazun hotz. Hemen dakagu komuna, etengailu eta bombilla desosatu hola, hemen itxita irekiten dela. Gero dakagu pasilloa, bi bombilla eta bi konmutadorez osatu hola, hemen dikanazu itzali eta piztu, o bestaletik kanazu itzali, o berriz piztu. Gero dakagu hemen egon gela dela hiru bombillaz osatuta eta bi etengailuz, hemen bat pizten bagu erdikoa eta bestiakin iskineko bilek pizten dira. Ondoren dakagu gela, dola bombilla bat eta bi konmutailuz osatuta, bi partetikan piztuta itzali daiteke, bat atian ondotikan eta bestia oitikan. Hemen ikusten dugunez aldugu hemenikan piztu edo itzali, o alderantziz oietikan. Edo itzali. Eta azkenikan dakagu sukaldia etengailu batez eta bombilla batez dola osatua. Eta hauxe izan da gure proiektua, galderarik baldin bota zute, guen galdera.